Arratsaldeon, gizarte bazterketa egoeran jasotako bigarren heriotzaren berri izan dugu gaur. Kalean bizi zen gazte migrantea Zabalgarbin hilik agertu zen atzo, eta gaur Doña Casilda parkean agertu da hilik bigarren pertsona. Kriminalizatzen ari den jende migrantea eta batez ere zelan bota egiten ari jakez edo zein lekutik eta inolako, kentzen ari jakiez ala eskubide guztiak. Madrilen Pegasus auziari buruz ez du hitz egin nahi izan Margarita Robles, defentsa ministroak. Sánchez presidentarekin batera zulatatu zutela jakinda ere. Defentsa ministroak esan du delituzko ekintzak izan direnean auzitegietara jo behar dela eta eurei dagokiela erantzunkizunak ezartzea. Konfiantza eskatu die herritarrei. ¿De quién depende de la seguridad de los teléfonos del presidente? ¿De usted? ¿Del Ministerio de Presidencia? ¿De quién depende? Pues no hay más que mirar las normas y en las normas está perfectamente recogido todo. ¿Y me lo puede aclarar usted? Pues yo no, que yo no soy las normas. Van ustedes a las normas y en las normas lo miran. Y en las normas ahí se les aclaran todas las dudas. La ventaja de una democracia es que todo está en la ley, todo está en las normas. Y por tanto no hay más que echar un minuto de tiempo, ir a las normas y buscar las cosas. ¿Cree que Bueno, vamos. ¿Cree que debería dimitir Paz Esteban? Ya no sé, ¿vale? Ya no sé. Gracias. Gracias, ministra. Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduren kongresuko bozeramaileak bere aldetik, Sánchezen alderdiak PSOEk ikerketa batzordeari ezarritako betoa egin ditu adierazpenak 11 telebistan. Egia esan ja gauza gutxik harritzen gaitu ez hemen, baina egia da espero zezakeela hainbeste aldiz balore demokratikoak eta baita ere gardentasuna ahoz aho eduki duten gobernuaren aldetik gutxienezko keinu bat eta gauzak serioski planteatzen ditula onartzea eta adieraztea, ez? Azken finean, honekin beste mantu bat jarri nahi dute, lausotu egin nahi dute gertatzen ari dena, eta nik uste gauzak horrela lertzen direnean ezin dela hain errex estali, ez? Badirudi gardentasuna ahoz aho dutela, baina zenbait eta gehiago hitz egin gardentasunaz gobernu honek, hainbat galdera gehiago sortzen zaizkigu eta ikusten ari gara gardentasunik ez dagoela eta nahi dutena dela nolabait estali guzti hau, ez? Nik uste hainbeste urtetan ohitu da estatu hau gauzak nahi duen eran egitea, inertzia horietatik bizi dela eta ez direla konturatzen arduragabekeri handia dela baita ere gobernuaren aldetik eta beraien iruditik begiratuta.
7 hilabete igaro dira Eusko Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espetxeak kudeatzeko eskumena jaso zuenetik eta gaur Beatriz Artolazabal berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburua Zabaiako kartzelan izan da. Artolazabalek adierazi du Jaurlaritzaren lehentasuna dela espetxeen kudeak eta gizarte politiken barruan kokatzea. Jaurlaritzak justizia errestauratiboaren alde lanean jarraituko duela berretzi du Artolazabalek eta iragarri du gainera datozen hilabeteetan Zabaiako espetxean lantegi errestauratiboak antolatuko dituztela. Osakidetzan grebara deitu dute sindikatu guztiek, langile falta, txanda osagarrien ordainketa edo prekarietateren aurkako neurriak eskatzeko. Gaur, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ospitaletako atarietan elkartu dira. Akordioak betetzea, garapen profesionala, leku aldatze lehiaketa irekia eta iraunkorra, kontratazio zerrenda berriak abian jartzea, 100% parekatzea eta txanda osagarrien ordainketa, lain karga onartezinak, langile falta eta prekarietate konpontzeko eta kontziliazio errazteko neurriak. Ipar Euskal Herrira eta Frantziari begira, legebiltzarrerako 5 baturik aurkezteko bidean da Frantziako ezkerra. Akordio historikotzat jo dute eta ohiko joera aldatzeko aukerarik den galdetu diogu Maite Ubiria kazetariari. Baita Ipar Euskal Herriko ikasleek euskara saritzeko ekin dioten kanpainari buruz. Baina noski barruti bakoitzan osatu behar dire hautagaitzak eta asko daudenean normalki ezkerrak zailtasunak izaten ditu. Akordio honi esker kontutan izanik alderdi ezberdinen artean banatu dituzteela zerrenda buruak gutxienez teorikoki eta logika politikako lan agintzen du baitari edo hori pentsatzera eramaten du, bere aukerak asko hobeagoak izango dira. Hainbat inkesta argitaratu dire, nun ezkerreko fronte hori jartzen dute nolabait lehiatzen makronismoarekin eta hori janeko albiste nahiko esanguratsua bada. Euskal Herria zuzenean jaialdiak osatu du bere 26. aldiko programazioa. Gaur iragarri du musika festivalean izango diren hainbat bakarlari eta talderen izenak. Deliriums Tremens, Bulk, Odei, Merina Gris, Bulego eta Joseba Tapia besteak beste. Sarreren aurre salmenta martxan dago ere festivalaren webgunean. Auzolanean egiten den ekitaldia den aldetik, laguntzaile gisa parte hartzeko aukera dagoela gogorarazi dute antolatzaileek. Hain zuzen ere 400 laguntzaile behar dituztela esan dute. Jaialdia uztailaren 1-tik 3 arte egingo dute Irazarrin. Galdakaon ospatu da lehenago Sormenean. Estudio aquí la Cachive, Salamanca, Giraldo. Kiroletan Union Tutera futbol taldeak erezerki berria estrainatu du. Red Ox punk rock taldeak jarri dio musika herriberako futbol taldeari, Tuterako gaiteroekin laguntzarekin.
Bukatzeko ez galdu gaur gauean 11 telebistan Nafarroei gaur bargotaragoaz. Badakizue 11.eus atarian izango gaituzuela noiz nahi eta non nahi, ondo izan. Azuko ez dugun udara, hartako koloreak bezala zara, maikartera, maikalgara elkarrekin. Nik esango nuke, berezia dena hemen, berezia. Dela, match kalitatea oso ona dela, eta gero ere bai, saiatzen garela gauzak ongi egiten, eta artesau lanak egiten ongi, eta hori dela, ardo horrelakoa dela, ezta? Segi dezagun dantzan, segi dezagun ametxetan, zutani batera, geldi ezinak gera. Kantu bat, bizitako guztiari. Vienes de Bargota, nor da? Apaiza zen, en plan, brujeria, esaten dute brujeria ikasi zuela Salamankan. Bai? Brujeria beltza, ez dakit. Eta, etorri zen Bargotara apaiza, elizara, eta, brujeria egiten zuela. Bai, orduan herrian badago sorgin espiritua, ez? Bai. Bargotan ere, badago ez orgin, baizik eta azti bat egon zen, bertan jaiotako, bertakoa zen gizon bat, Salamankara ikasketak egitera joan ziena, Braille ikasketak edo egitera joan zena, baina esaten dute egunez ikasten zuena gauza bazala, gauez ikasten zuena beste bazala, eta magia munduan, sorginkeri munduan murgildu zala bertan. Noa inora, dena utxetik sortu elkarrekin, dena gure erara. Berriz atzera itzuli beharko baginan izu gabe, noa inora. Dena utxetik sortu elkarrekin, dena gure erara. Kaixo, ni Asmi naiz. Duela urtebete baino gehiago, bidaia bat hasi nintzen nire etxetik Marseille